hau lehenengo denboralditik hasi izan, ze castingetan ibili nintzen, Jonen pertsonaiantzat. Azkenean ez zidaten aukeratu, baina horri esker bigarren denboraldian figurazio berezi bat egin nun, musukatu behar nuen Arene. Eta bueno, horrengatik ere, azkenean laugarren denboraldi honetan pertsonai berri bat zegoen eta bueno, deitu zidaten probak egiteko eta hemen bukatuet, eta bain benetazko pertsonai bat dakar. Goizero irrifarra. Ezberdina dela, hasieratik sartuta, azkenean ere denen artean ez dira ezagutzen, orduan ere sartzen zea ja dinamika baten hasieratik, ez? Eta nire kasuan ez daula, baina azkenean pixkat aurpegiz eta hola, eta batzukin pixkat hitz egin nuen ere castinean eta figurazio egin nunean, orduan ezan guztiz berria, eta gero ere esan denak oso ongi etorrien eman diate, eta nire pertsonaia ere sartzeko modua oso gogor sartzen da. Zer nota jartzen diozue Ainarari? Nik 6 bat jarriko nioke. Orduan, ere zinematografikoki ondo sartzen da, ez, oso gogor eta zuzenean ja paper garrantzitsu bat lortzen du, eta gero giroari dagokienez oso errex egia esan hasieratik denak oso errex, oso jator, eta egia esan nahiko ondo. Hasieratik nahiko traia eukiet, ze entsaiotan daula, azkenean ni pertsonai berria izan da, beste pertsonaiak baino entsaio gehiago egin behar izan ditut, eta orduan hasieran pixkat gogorra intzitzaiten, zeka gainera gato ni beste lan batean egon, orduan beste lanakin da hemen entsaioekin hor pixkat gogorra intzitzaiten. Orduan, ez dizu axolako Arenerekin enroiatzen banaiz. Arenekin enroiatu? Nire pertsonaiarekiko ez dut uste jende gehienari oso ondo eroriko zitzaionik galder. Nik uste bere gauzak dazka, orduan, igual hasieran bereziki ikusiko dela ere bakala puntu maitagarri bat, parregarria ere izan ditekeela momentu batzutan, baina orokorrean nik uste dela pertsona bat oso protagonista, oso berekoia, eta orduan ez dut uste publikoak oso gustoko izango dunik orokorrean. Baina seriaekiko nik uste, interesgarria egongo dela, nahiko gauza gertatzen dira, arazo batzuk ere sortzen dira, hor publikoa ikiko dula baina hemen zer gertatu da, hemen nork egin du hau, eta, tramak nik uste, eukiko dula hor publikoa engantzatuta. Orduan, espero harrera hona eukitzea eta disfrutatzea, seria jarraituz. Liburu bat, esango nuen Un Mundo Feliz, dala, uste Adolf Huxley, ez dakit ondo esaten dagoen idazlean izena, baina holako zerbait. Eta distopia bat da, eta oso, netzat, irakurri deten liburu hobenetakoa, da soziedade bat nun dena da hoia prest enbrioiak dianetik zein izango dan soziedade hortan beraien rola, eta ideia azkenean pixkat labur bilduz da zoriontasuna o askatasunan arteko erabakia, ez? Soziedade bat da denak zoriontsuak dira, droga bat dago gaina ez dakana erresakaik ez ezer, orduan hartzezu eta beti zaude konten, baina bat azten da pixkat pentsatzen, nik hau nahi dut, o nik aski izan nahi eta hemendik rol honetatik atea eta soziedadetatik atea. Eta pixkat, talka hori, eta egia esan oso interesgarria eta oso ondo idatzea dago. Osakio izango zen nire liburua. Gogokonetako bat da Vintage Travel, diala hemen jazaldian egon zian duela pare bat urte Donostin. Dia estatu batuarrak, baina jotze dute pixkat R&B, rhythm and blues, hola pixkat denetatik, blues rock, soul. Baina nire behiziki gustatzen zaizkit asko, beraien kanta hola lasaiak, pixkat soulen antzekoagoak dianak, eta da grupazo. Filma esango nuen duela gutxi ikusi detelako, eta orduan nahiko freskoakat. Wim Wendersen film bat Perfect Days, dala japoniar zakarra jasotzen lan egiten duen tipo bat, eta pelikula bat oso txikia esango nuke, oso lasaia, ez da ezer hola haundirik gertatzen, ez ezer, baina da oso egunerokotasuna erakusten du,
eta netzat, osea, da pelikula bat esatezula, baina ze gertatzen da berez, eta gehiegi ez da ezer gertatzen, baina hor, niri behintzat, hor eukizian pelikula osoa, eta hori gauza txikitxoak asko apreziatzen ditun pertsona bat, eta ezakit netzat oso pelikula polita. Suposatzet, irabazi arte ikusten duen jende erdia izango dela Bizkaitarra, orduan ez dakit jokaldi honena, baina esango nuen Oyarzabalen penaltia, kopako finalan, zen Realzalea naiz, orduan ez da jokaldi politena, baina netzat bereziena izan dana, bizi dudana, noski.